Zabalaren azalpenak eta hemen ontziak ari dira ja kokatzen. 3 prest dira eta hain zuzen Santurtziarrak oraintxe sartu dira. Cristian Garmak orain duia estatxe eskutan eta Laurak hor dira zuzenketak entzuten eta noski epaile kasu egiten. Otsoak esan du Iker Zabalak, Bai. Marrazoak, otsoak sarri ipatzen ditu. Erne, bandera txuria. Semaforoak eiukari oraindik. Gorri! Bai berdea, hasi da horrezko txanda. Hortxe ditugu ba. Zierbena eta Hondarribiaren branka aurretik dela, dio GPS-ak. Zierbena baborrera bezala, urak bere egin duen ala ateratzeko laugarren kalea okerragoari da jartzen. Lurrek esan duen bezala, bote gehiago. Hemen ikusten dugu helikopteroaren ikuspegi honetan. Ontzia nola doa zen da olatua noruz datorren. Hemen da Hondarribia eta aurkezpenen garaian, bihar etxeko estropada dute. Eta azpimarratu behar da atxedena gaur Marizkurrena eta Adrian González entzatugula. Hori da, Orioko estropada eta Euskadiko txapelketa irabazi zuen eskifaia kontuan hartuta, Indika López da Jon Lizarralde sartu dira 3. eta 5. posta estriborretan, urrenez urren eta gainerako arraunlari guztia tosta errepikatu. Segundutxo bat Hondarribiak hasierako minutu honetan aurkariei, hori eta 2 Santurtzi eta Zierbenari. Eta hemen eta Oriotarri buruz, lehenengoz Leandro Salbañok bere helburua bete duela, Ipar Ameriketako edo Panamerikano horietan, ez? Eta, gero gaur Andoni Campos ere barruan, epailea hortxe aginduak ematen ibon. Hori da, bandera ez dakik usora esaten du. Hondarribiarrei. Bat baborrera eta beste estriborrera, Bai. Zain dezagun une hau. Hondarribia. Begira non dauden, Hondarribia, begira non dagoen. Nola etorri dene, korrontaren bila. Mikel, hau lehen Hondarrutarrei ere, ikusi dugu, hau korrontaren bila etorri dene. Banderen kolorea zaindu behar dugu. Zuzentzen ari da pixka bat, Hondarribia. Mugaraino hurbildu da. Urdina. Kaso egitez paezu, urrengoan 3 segunduko zigorra. Ari da norabidea pixka bat aldatzen. Berriz ere atera du bandera bat. Santurtzi ere hor da, burruka horretatik aldenduta. Estropada eremuaren beste puntatik 4. kaletik. Eta Oriotarrekin ari ginen gaur Campos barruan Eitzagirre ere bai. Bai, hori da, Leandro Salbañok kanpoan da, hurrengo asterako hemen izango da beraz, horre baborra errepikatu egin du, nola baitere Joritz Etxeberria estriborran utzita. Berriro ere estriborrankean, Kepa Arrizabalaga ikusten dugu, azken aldi honetan, Imanol Garmendiak, atxeden aspatzen edo, gutxiago ikusten dugu, eta bestetik aipagarri behar da, Kepa Eitzagirre estribor espaldan dugu. Eta bestetik Borja Gomez Zierbenako patroi bezala, eta Zunzunegik ontzi indartsua gaur ere, behar bada ipagarria, Espainiko txabeketan eta aritutako Bermejo, gaur kanpoan dela, baina, badira, ez? Hemen goin mailako arraunlari asko. Hori da, asko ari da errotatzen eta aldatzen urte osoan zehar Juan Zunzunegi, esate baterako Iker Pascualek entzuen igandeko estropada jokatu, gaur barruan da Jaime Ríos ere bai, ohiko mugimenduak izango nuke. Bai, baina 5 segundu galduta, hemen Santurtzi Espainiako txapelketa kontuan hartzen badugu, besteak beste Iker Zabala bera kanpoan, eta hankeko bat ere aldatu du, Pedro Sari aukera emateko. Aldaketatxo batzuk, bai, Ruiz ere izan zen, Espainiako txapelketan ababorren, 5etik. Espainiako titulua lortu zuen taldearekin arituta, 3 aldaketa. 5. tostan baborrean Dragan eta Andoni Gartzia estriborrean, haketik Mikel Pedrosa. Ikeragarriari da ebiltzen, Santurtzi lehen tokian kokatu da, Hondarribi segundu bakar batera, Zierben alderantziz gehiago sufritzen, eta Urdaiberekin konparaketa eginda, Zierbenaren denboratan ari da, edo Zierbena hobeto esan da, Urdaibeik markatutako krono horiek errepikatzen ari da. Txandako apalena izanik.
Bueno, hortxe dira, Bai, 100 metro. Santurtzi eta Orio barkatu, Santurtzi eta Hondarribia errentatxoarekin, eta Orio 2-3 segundura. Mira, Santurtzia irian, Zierbenak asko galdu du, lehen duzu izateko, bai. Bestea zein du beharrekoa. Cristian Garmari iruditzen zait, oraindik kostatzen ari zaio ziabogetan jartzen pixka bat, Hondarribia Olantuarekin hor zanbuluka ikusi dugu. Ateratzen Hondarribia bere horretik. Atzeti behintzat ez, parean. 4:45 bientzat epaileek segundu bat gehiago eman diote Hondarribiri. Hori kosta egin zaio, ateratzea. Orio pixka bat atzera xeago, Laura, Zierbena Zazpira. Hor goiko krono horiek ez daude ondo, Zierbena atzerago da. GPS-ak agintzen du hemen, da begira hau bai. Santurtzi eta Hondarribia segundu batean Orio 3, Zierbena Zazpira. Bueno. Urdai bai, baino segundu bat bizkorrago Zierbena. Hemek esan nahi du hemen dela leia banderarako, gehienetan bezala. Horrezko txanda. Beste estropada bat ez du esango, baina beste arraunketa bat, bai, bigarren luzio honetan, Santurtzi ondo ikusten dute, Ibon. Bai. Ondo ari da, Eta Orio eta Hondarribi leian sartu dira hor, lehen bikaletan da, haiek beste ertzetik, segi, eta begira nola heldu diren kanpoko balizara. Oso momentu garrantzitsua Orio tarrentzat. Zierbena amarrera da, une honetan Urdai behi baino 2 segundo motelago. 6 segundo, Ziabogan laukoa zen atzerapena, orain 6. Hondarribia Ziabogan segundu bateratzen, orain 2. Hemen Zierbena. Joan zen urtean garaile hemen, Hondarruko uretan. Ritmoan ere, mantsoa gor. Hogeita maoz pala, begira orain ere. Begira orain ere, hau nola datozen. Orio hurbiltzen ari da, Orain mugan. Hondarribia bere kalean doa. Kalearen baborreko aldean, ala dirudi behintzat. Santurtzi, aurretik, Hondarribia lehiarako baita ere. Hondarribia eta Orio, elkar markatzen hor, gogor. Hor kontua da, Ziaboga hartzeko, orain, Hondarribia pixka bat zabaldu egin beharko duela. 5 segundu, Ontzi barruko kamaratxo horrek zein ongi markatzen duen ontzien arteko tartea, Begira Hondarribia orain, Hondarribiaren unea da, Bai, alaxe da. Hauxe Hondarribiaren unea. Eta hori orain Hondarribiaren treniroa guzen duen. Uer zikin hori, nolabait ere egizten. Horrek ez du bat ere laguntzen. Airean dator Hondarribia, Hondarribia orain momentu ederrean dira, hor Hondarribiarra. Estriborra izkatzen die. Este 5 metro. Begira, Gorka epaileari, zerbait esan ez. Bai, keinu oso nabarmena izan da hori. Eta kasurik egin gabe, hau gure momentua da esanaz. Ez nahiz hausatzen. Hondarribiarra. Kalen mugan daude. Irudi horren arabera, Muga. ni ez nahiz hausatzen. Epaileak agindu behar du. Horretarako daude eta. Bai, eta horretarako dago. Hori da. Dagoen lekuan. Epailea ere bere lan egiten ari da. Amunarri zen oioa garbi. Orain Hondarribiak estriborrera joko du Ziaboga hartzeko. Bai. Ziaboga hartzeko zabaldu beharra dauka. Orio eta Zierbena pixka bat errekuperatu da, Orio eta Zierbenaren artean begira zer dago. Ontzi erdi bat ere ez. Bigarren luizea oso ona Hondarribiaren zat. Bai, ies egin du. Bateko atzerapenarekin egin duten Ziaboga eta orain 5 aurretik. Estropada txikitzen, Zer dian eta orain bere kaletik ari da, eta leheno esan dugu. Bueno, olatuak beste aldera eraman ditu eta zer den itxasoa, zer den natura, orain begira bere kaletik nolako zuloa egiten ari den, Eta orain beste gauza badu. Ziaboga hartzean Hondarribiak
bederatzi segundo orain hori aukera bigarren kalera joateko. Lehen egin nahi izan duena orain, inolako arazori gabe egin alizateko. Bueno, hementxe dira ba. Bai, Urdai bai, Zierbena baino segundu bat bi gehiago. Orio eta Zierbenaren artean bi segundu Orioren alde. Lan erditan Bermeokoek 9:49. Bigarren txandan, hor da Hondarribia, txikitu ingo dute krono hori, 9:57. Eta orain, hor da Santurtzi, 5 gehiago. Lan erditan, 9:57 Hondarribiak, Santurtzik 9:57, Oriok 9:57, Urdaibaik 9:59, Zierbenak 10:00, Donostiarrak 10:04, Ondarroak 10:07. Maniobra ostean, 6 segundu, bat gehiago. Begira, Joseba, aurreketan bezala. Estuvo recto. Final. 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 Ikusten dut, Euskadiko txapelketa aipatuta, lehen ere, kuadrilla horrekin apustua egina zuen, Oriotik ja Gipuzkoako txapelketaren ostean aldaketa egitea erabaki zuen hor Orbañanosek, baina uste dut auspotu egin duela modu oso nabarmenean Hondarribiako kuadrilla etxean irabazitako Euskadiko txapelketa horrek ibon. Bai, hori da, eta beraiek esana da, bueno, urte hasieran eta bolaretan ibili zirela, presaka eta arraunketa galduta, hori guztiz errekuperatuta ikusten da, eta gaur ere aztertuta Mikel Orbañanosek itxasoratu duen kuadrilla, aldaketa txoak bai, baina zurdurari eutxiz nola baiteri. Bigarren luzea egin du, ikaragarri ona. Favor, remata pa fuera. Hori da! Eta zer den orain, Lehen Orioren kalera hurbilduta eta orain orain egin dezagun geurea. Egia da, Maria aldaketaren garaian begira non den, baina Orio ere lehen hortik bila ibili da eta orain alderantziz ez. Hau lehen Ondarroak egin du, lehenbiziko kalea utzi eta erdirantz etorri bigarren kalera. Korrontearen bila. Duen errentarekin nahi duena egin aldu orain Hondarribiak. Orio 11 segundura da, eta estropa ere boren bestaldetik, laugarren kaletik Santurtzi zazpira. Oraindik ere argi, gero eta olatu biziagoak ikusten ari gara ikusi dugu, laugarren kale hortatik Donostiarraren nola etorri den, bigarren txandan. Endika, iregatik, Guazen amarreko bat! Dabe, Castellón, Lai, Iazo, Txebeste bostetik, hori nobedadeetako bat, Ezponda eta Carrion. Nobedadeak ez gaur, Mikel Orbañanosek aldaketak inezkeroztik, aurrera bezala egin du. Iruditzen zait, eta kanpotik begiratuta eta jakin gabe, kargak ere, pixka bat, aurrera bezala sartu ditu. Santurtzi sortzira. Egan egiten ari dira, Hondarribia. Arraunketa erra! Amarreko bat! Oso estropada garrantzitsua da hau, Lizarralde eta Endika Lopezentzat Hondarribian. Teorikoki, ordezkoen tostan izaten dira, tarteka astebururo estropada bat bai. Hau entzat oso baliotsua, hor garaile sentitzea, ez da. Eta bandera astintzea, noski. Bai, horixe. Eta hemen Zierbenari txapelketetan pixka bat sufritzea tokatu zaio. Eta gaur ere, nahi baino segundu gehiago galduta. Eta hemen Santurtzi, hor da Sotera. Zabalak prestatutako taldea. 5 Orio! Vamos! Ahí va! Ondarrotarra ere, baino? Ondarroarra, azkarate. Azkarate. Pabor espaldan. Danak bilduko balira, altuan pentsatzen ari naiz, Bai, errasti pentsatuko luke. Danak nire ontzian izango bat nitu, orduan, Aukera gehiago. Bai, Hartzeko modukoak dira, bai, horixe. Tarte handiak Hondarribiak, Oso handiak. Santurtziri, hori 13. Bigarren luzean kolpea eman du Hondarribiak, baina orain, Santurtziri, beste 5. Beste 5, Ibon. Lan erditan 5 segundu, orain 10. Hori, orduan 10, orain 13. Zierbenari orduan 12, orain 17.
askotxo, azkeneko luzean errekuperatzeko. Estelako giro mota batekin eta lantza bizi-bizia denean, behar bada bai, giro petralagoarekin eta abar. Bigarren posturako izango da burruka, Santurtzi eta Orioren artean 3 segundu bakarre ditugu. Eta Miguel, Zierbenak ere, Santurtzirekin, Oriorekin, lehenbiziko luzean galdu ikeragarri itxurari gabe, orain Santurtzi eta Orioren abiadurakoa. Eta Zierbena Urdaibi baino 3 segundu bizkorrago. Zierbena pentsatu behar du, agian orain Orio ez dagoela inurruti, ez? Bueno, hemen daba Hondarribia. Uztitu 3 palada galdu, horrekalari. Segurutik ziaboga. 14 eta 51. Anda Santurtzi. Ongi trabestuta, Cristian. Ia 9 segundura, 15-0-0. Orio ere bai. Orio 14. Eta Zierbena 16. Orioren demora 15-0-5. Zierbenak 15-0-8, lehen Urdaibek 15 eta 10, Donostiarrak 15 eta 16, etxeko traineruak Ondarroak 15 eta 21. Orio eta Zierbena elkarren nahiko gainean dira, 2 segundo, Oriotarren alde. Okerrik espada, hau ondo kudeatzen badu, Hondarribiak ez luke arazorik izan behar. Bueno, Santurtzi begira. Zortzira jarri da. Santurtzik Oriori tartea ireki dio. Batez ere, luzearen bigarren erdian olatuak bizitu egingo dira. Zortzi, 9 segundo hor dago, 3 traineru, errenta ederra du, Hondarribia. Hondarribia zelkaperan 3garrena da, Orioren gandik 18 da, aurretik bigarren Santurtzi 17 ditu, Orio baino 16 gutxiago. Orain Zierbena eta Oriore. Bai. Babor estribor, oso gertu. Bueno, Orio pentsatu behar du, 2 ontzi aurretik dituela, Santurtzirekin punto bat galduko du, Hondarribikin 2. Zierbena urruti dute, 21-era. Izan ere hain da hundia, Oriotarrek zelkapen nagusian duten altxorra ibon. Bai, baina, zerak ere nahikoa esan du lehen arrozterik, sentsazioak ere garrantzitsuak direla. Estropada guztiek uste dituzte, sentsazioak. Begira, nola mugitzen. Orain Zierbena berriro ere, Orioren gainean, Orioren kalean. Bai. Eta Hondarribia pixkanaka, baborren. Eta horrezko txandakoak orain, azken luze honetan, aurreko bigarren txandakoak ederki gainditzen, Orio eta Zierbena parean, 16 segundura, segundutxo badago, bien artean, eta koska gero, Urdaibai 7-8 segundura legoke, Mira, brankaz branka, nola datozen. Jerez jaunak itxasok epaia nahiko lan badu, Hasieran lehen luzean Hondarribi eta Orio, orain Zierbena eta Orio. Zierbena aurretik jarri zaio Orio. Bai, 2 segundo. Hay que subir. ¿Listos? Igotzeko. Zierbena luze hona egiten ari da, Bai, Santurtzi ere, Miguel. Bai, errekuperatzen ari dira. Santurtzi, ziabogan 8 zen orain ere bai. Zierbena 16 zen orain 12. Orio 14, orain 15-era, Lau hauen artean luzerik onena Zierbena ari da egiten. Bai, baina errentaren jabea, errenta handia, Hondarribia da. Eta 500 metro falta dira. Asko balio du horrek, Hondarribiarentzat, nola joango dira babia, zaleen aurrera, etxeko estropada jokatzera, gaur bandera irabazita. Uraparretan. Bai. Bandera, sanduitza. Iri asko txoritzen zaitik, 8 orain errekuperatzeko. 4 metro falta dira, bai. Gainera oso kuarilla sendoa, ofizioa oso ondo ezagutzen duena, patroia ere oso egokia goi mailakoa. Oriok ez dutu behar ditu hortza. Orio orain zelkapeneko 4garrena da gaur. Horrezko txandako azkena liderra. Ini oso gogorra, arraunean jarduten. Zierbena atzetik aurrerako estropada egiten ari baita hori. Begira, ritmoari. 39 pala pasata. Bueno, hemen egun batetik bestera, dan aldatzen da, baldintzak aldatzen dira.
estropada ederrari gara ikusten jaun Andreok. Eta orain liga horrelaxe izango genuke. Ordu 152 joango nintzateke Orio. Eta gero Santurtzi eta Hondarribi. Garbi, Hondarribia. Kaleari utziz, amorratuak dira horretan. Hemen da Hondarribia. Bandera, Hondarruko 55garrena Hondarribiarentzat izango da Alajaina. Zierbenak ze bigarren estropadardi egin duen. Ikaragarria. Azkarrena bera, Azkarrena bera. Beste 100 metro izan ezkeo, agian Santurtzi ere gainditzeko hortxe, Hemen Hondarribia garaine. Begira Zierbenak. Bai Hondarribia. Bizi dator, Erne Zierbenarekin. Santurtzi bigarren, ontzier ditxo bat. Bai Santurtzi, bai Zierbena hirugarren. Eta hemen dator Orio. Bai Orio. 19:43 Hondarribiak. Santurtzi bigarren 20:01. Zierbenak 20:02. Oriok 20:07. Gero 5garren Urdaibai. 6garren Donostiarra. Orio eta Urdaibiren artean 10 segundu zer den, txanda batetik bestera. Bueno, Hondarribiaren erakustaldia. Nolabait esan daiteke, lehen luzean Santurtzi parean izan duela, gero bigarren luzean hautsi du estropada Hondarribiak, eta hortik aurrera nagusi izan dira. Hori da, bigarren martxan beste abiadura bat, beste martxa bat sartu du, eta hirugarrengoan nolabait ere errematatu bukaeran bukatzeko. Santurtzi ere, Soleiak hor Zierbenak bigarren estropadardia ikeragarri egin du. Begira, banaka, Mutilak zoriontza. Onda, Karrion, aurko Redondo. Ikaragarri balio du gorkoak, Hondarribiarentzat. Garaipen guztiek dute balioa, bai. Baina Hondarribiak adibidez erabaki zuen Espainiako txapelketara ez joatea. Oriok, Urdaibaik ere bai. Beste batzuk, Santurtzi, joan egintzen, lehiatzera, noski, Donostiarra ere, joan egintzen, Zierbenare, bai, Zierbena egungo txapelduna zen, momentu hortan, batzuk atera dute, handikan garaipen historiko bat, Santurtzi, baina Hondarribiak apustua egin du, eta ondo, gaur hona etorri irabazi, bihar etxean, duen guztiarekin agertuko da, agian, gaurko garaipenak ere emango dio behar bada bide aldaketatxoren bat egiteko, hori Orbañanosek erabaki behar du noski, baina hor dira Hondarribiaren posa, eta batipat titular peto-petoak izan ez diren mutilentzat, gaurkoak itzugarrizko indarra suposatuko. Batzuentzako urteko lehenbiziko bandera hor ikusi dugu Txomin Orbañanos, Endika López besarkatzen, eta lehen gorkaran barri ikusi dugu, eta berarentzat ere ez da estropa erraza izan, Hasieratik horre Hondarribiarekin izan duen tirabira epailea, tartean sartuta gero Zierbenarekin ere bai, hor kosta egiten da, buru hauz mantentzea eta taldea bere honetik ez ateratzea. Bueno, eta bentsa dugu, Frantxis González Etxabarri, mutilen gana berehala hurbilduko da Sara Gandara. Frantxis, zorionak! Eskerrik asko. Ze garaipen ederra, ze garaipen handia, batipat bigarren luzetik aurrera, Guadalupekoa, indartsu bat ikusi du. Bai, egia esan ziurtasunakin, ikustu borrukarako prest eta betiko gure arraukerakin jarraitzen ari gara, eta ikusten ari da, emaitza badatoztela, ziurtasun gehiagoekin gaude, eta horrek ematen digu beste puntutxo bat. Eta bihar etxeko estropada, 50. urte hurrena Arraun Elkarteak, dena martxan duzu erakusketak, eta hori guztia gainera, garaipen batekin baldin badatoz, beste bat, ari zaretela, maila bikaina ematen. Nik uste dut denboraldi guztian ari garela, maila ona ematen, agian, irregulartasun gehiagokin, baina maila onarekin, badakigu arerioak ere ez direla makalak, maila handia dagoela, baina, gu badakigu hor gaudela, gai garela, gure gauzak ondo egiten baditugu aurrean ibiltzeko eta erakusten ari gara, azkeneko estropada hauetan, gure maila ematen ari gara, eta, garaipena datoz. Oso ondo, zorionak eta gozatu, biharkoari begira, etxean, egun polita. Oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko, zorionakoa, Hondarribiarrei, eta Sara Gandarak badu protagonista, aurrera Sara. Gorka Aranberri, Orio, ez dakiz motako irakurketa egin daiteken gaurko estropada. Hay que respetar al líder siempre.
Bueno, hortxe Salsamendiren hitzak. Estropa ikusti duen bezala, gogorra junda. Bi aste geldikan onda onatorrika berriz gerrako prest. Eta nik uste aurrengo bilargotan nahiko ondo erantzun deula, baina estropa luze intzaigu eta sufritu dugu. Bueno, koltsoia nabaria da. Badakit eta ulertzen dut, gaur bezalako emaitza batek ez duela, bueno, txarra dela, ez? Baina aurrera, behiratu behar da. Ba, eta azkenean laugarren postua da. Ikusi behar dugu aurrengo aldiz galdu deula horrezko txanda bat eta laugarren indeu, ez da horren dramatikoa. Estropa sufritu genula bagenik egun eta alaxi izan da. Eta pena hori, azkeneko largone zierroena pasain digula. Eta hoxe nahi ginen zierro nahi eutzi, baina ezin izan da. Azken largoa oso gogorra intzaigu. Ez ginen olatu hartzen, zulon gehatze ginen eta ez dugu disfrutatu bate. Eskerrik asko gerturatze beharren, Gorka. Oso ondo, bihar beste dota. Venga. Gorka Aranberriren azalpenak, errenta handia dute Oriotarrek. Gaur estropada hasieratik bihurritu eginda, ikusi dugu, Salsamendi, Azerre. Bueno, hemen bakoitza bere lehiarako da. Irabazle Hondarribia, 19, Santurtzi 7 segundu eta 86 hirugarren zierbena 9, Orio 14, zelkapen nagusian Oriok 142, Santurtzik 128, 14 puntuko tartea dagor, hirugarren Hondarribia 127, laugarren zierbena 122rekin. Eta zelkapena orduzue, eta mentxe dut aldamenean Artetxe jauna, Santurtziaren presidentea. Arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Bueno, Julio, nolako valorazioa? Estropada hasieran horri bilizarete, laugarren kaletik nolabait zeuen bidetik eta behar bada aprobetxatu duzuen lehen bi kalen artean zegoen tirabeira hori, zegoen burruka hori Orio eta Hondarribiren artean. Gero bigarren luzetik aurrera oso Hondarribi indartsu bat ikusi dugu gaur. Bai, saiatu, baina, bueno, ezin. Bai, bigarren luze horretan eta, bueno, barnerako luzeetan eremuak behartzen gaitu hirugarren kalera etortzera eta hor denbora galtzen duzu eta metro asko metro gehiago egiten dituzu, ezta? Orduan, nabaretu egin da eta bigarren luze horretan 7-8 segundu galdu egin dugu eta hor dago diferentzia. Bueno, estropada garrantzitsu batzuk badatoz orain bata bestearen atzetik, Espainiako txapelketa irabazi eta gero ligan ere taldea ongi ari da, esan daiteke sotera indartsu bat eta sentsazio honekin ikusten ari garela uretan, ez? Bai, holan ikusten dugu oso estropada honak egiten ari gara, Santurtzitik aurrera, Santurtziko banderan, bai Getxokoan, bai Euskadiko txapelketan, Espainiako txapelketan noski, eta gaur ere, oso estropada honak egiten ari gara, eta begiratzen badugu ze falta denari, hor egongo gara, irabazleak igual gogorra da esatea, irabazle izango garela, baina hurbil egongo garela argi eta garbi gelditzen da. Ederki, Julio, bihar gehiago, eskerrik asko! Gehiago eta hobeto, uste du. Bueno, gehiago eta hobeto dio Julio Artetxek konfiantzaz beteta dago. Mila esker Santurtziaren presidenteari, Ibon Gaztañazpi, zelkapenean orain gauzak pixkatxo bat estutu dira, berehala hitzengo dugu Oriotarren ordezkariarekin, eta zelkapen nagusiari begira, 142 Oriok, 128 Santurtzik, Hondarribiak 127, errenta handia duenak hori du alde. Gaur laugarren, bai, baina hala ere begira nolako errentarekin, ez da? Hor gehiago da, pixka bat mutilen artean, hor uretan ze gertatu den, eta oraintxe doa, Gorka Aranberri, elastikoa jasotzera, ze hausnarketa egin dezakezu hor gertatutakoari buruz? Bueno, nik uste dute hor lehenbiziko estropada hasi eta bere alaxe hor Hondarribia hor erakutsitako infografiaren arabera Orioren kalean zetorrela, horre palia sartu da, bandera zuri atera du aurrena, gero urdina, eta iruditzen zait, Jonen azarrea, hortik etorri daitekeela. Bueno, askotan, ez dakit hori gertatu dene, baina kanpotik ikusita, askotan gertaliteke, arraunketatik zera egitea, ateratzea edo dena delakoa, hori, onena, gerosiago galdetzea izango dugu, pixka bat lehorrera etorri,
eta guztiok ere kalmatzen garen. Bueno, seguru Arostegi jaunak argibideren bat emango digula. Ba, Salsamendi haser ikusi dugu eta lehenengo galdera arratsaldeon berriz. Iñaki, hortik, ez da? Horre lehen luzean gertatutako horrek behar bada eragina izan du, ez? Bai, bueno, ez da jakiten ez, estropako gakoan unengoan, eta momentu hortan lehenengo luzean pare egindoa zen, eta garbi gure kalean zeuden, eta naiz da bukaeran Hondarribiri bandera urdinatera, hasieran bi oitxuri atate zigun bat baborrea eta beste estriborra juteko, eta irusten dut hor epaileak hanka sartu dula, ez? Nirutu zaizu zure kalean baldin mazoaz, besteak egin berko dula kasu horretan baborrea, eta hor, egon da tirabira hori, azkenean urdinatera joanen Hondarribi junda bere kalera, baina, estropetan gertatzen dian gauza dira, eta, zerre aldik eta bar, baina, hortxe gertatu da, ez? Hortik aurre egia da Hondarribiak estropa hundi indula, zorionak eman Hondarribitarrei, estropa hundi indutelako, eta hor burrukan, ez? Hasieran Santurtzekin, gero Santurtzik alde indigu, eta pena pixka bat gehien bukaeran Zierbenak aurre hartu digula azkeneko luzen, eta, laugarrengo postu bat. Aurtengo demoraldiko uste ligan postu itxarrena, eta ala izate aurrerantzean ere ez. Azkenean irabazte atatzen geha, irabazten ezin denen, estropada mantendu albada bigarren, hirugarren, gaurren, eta biharko berriz indar berrituta etorko geha. Dudari gabe, azpimarratu behar da, horrelakoetan aldez aurretik egindakoak balio hartzen duela, ez? Lehendikan duzuen altxorra handi hori, orain 14 puntukoa da, ez, errenta, baina lehendikan zenutena hor dago eta gaur hori lagungarri duzue. Baina, noski estropada asko falta dira eta indartsu jarraitu behar duzue, aurkariak benetan zorrotza direlako, ez? Bai, dudik gabe, ez, bentsatu, ni beti maiatza ekainak ingoatzen naiz, inoiz ikusi bergen un liga parekatuna esaten eginan izango zala, 6 traineru eosein banderera azteko aukerakin daudelako, eta, laugarren eitea estropa bat usten dut ziaro normala dela, ez da holako galberikan horregatik, eta jarraituko goen arte ala esan dugu, ez? Jarraitu behar duela estropaz estropa, puntu ibeiratu gabe, eta berdin jarraitu behar dugu. Agar laugarren, bihar berriz bueltatuko geha, postu hori baino berriz bandera burrukatzea. Ikusiko duzu emagarren gatzen gehan, estropaz estropa daurrea kajun, eta, liga bukaeran hori ikusiko da, ez? Egindako lanak, ze maitza ematen du. Ondo, eskerrik asko Iñaki, bihar arte. Dale, eskerrik asko zuen. Iñaki Arostegiren hausnarketa, eta hortxe dira Hondarribiarrak bandera jasotzeko eta sari guztiak jasotzeko garaia. Hauxe dute hemen Ondarroan garaile izan eta gero. Patroien sailkapenean, Uribarrenek 3 puntu, Iban Gomezek 2, Cristian Garmak 1. Eta begira, nolako posa, nolako momentu ederra. Hondarribiarentzat! Bandera ere, ongi ezagutzeko modukoa, Eder askua. Zaude bi berdin. Zikautxo sari nagusia, Ondarroako bandera, 35. edizio honetan, Hondarribiak eraman du, eta Hondarribiarentzat momentu polita da. Oso ederra, bihar etxeko bandera dute, talde hau indartsu dago, ligan, 4 jardunalditan irabazi, baina Koruñako lehenengoak ez zuen banderarik, eta bandera hauxe dute ligako 3. Eta indartsu ditugu, indartsu. Sailkapenean, sailkapenean podiunaren 3. koskan dira, Oriok 142, 14 puntuko errenta Santurtzeren aurretik, Hondarribia 127rekin, Zierbenak 122, gero Donostiara Urdaibai Ondarroa Kabo, Kaikulek Itxara Astillero eta San Pedro, goazen Zahara Gandara lankidearen gana. Joseba Munarriz, hori ona. Bai, mila esker. Ederki astindu duzu bandera, hori da hori posa. Bai, posa. Estropa ondo egiten denen eta gustora ibiltzen garenen beti posa hau ematen du eta gaina bandera bazitak egio gandik. Estropada ederra egin duzu, Bai, estropa ona. Hasi hasieratik ikusten tan ontziak horretu nahi zula eta ez dugula galdu inoiz horreka, ez? Gure lana egin dugu, gure lana oso ondo egin dugu, eta gaurko garaipena hori guretzako. 4 garaipen 3 bandera, nori eskaintzen diozu? Ba, eskaini familiari asko laguntzen dugutelako. Aste zaila esan dut, eta bere gaiatik, bai, etxekoi asko lagundu dialtetako. Unkituta, normala den bezala, bihar estropada etxean, ze hobe,
aurreko gunean bandera eskuratzea baino, ez da? Bueno, beste estropa bat, beste egun bat, eta beste egun bat ondo inberrela lana ez, eta lana ondo egiten bada, hor egoteko prest Hondarribia egongo dela berriz ere bai. Gozatu, zorionak eta bihar arte. Bale, mila esker. Zorionak Hondarribiarrei, orantxe doa bere taldekide guztiekin ontzira, Joseba Munarriz patroia, gogoratu patroien zelkapenean, gaur 3 puntu Uribarrenek 2, Iban Gomezek 1, Cristian Garmak, eta Arkaiz Diaz da liderra, 13 punturekin, Iñaki Goikotxeak 9, Borja Gomezek 9. Hortxe duzue, patroien zelkapen nagusia, CaixaBanken elastikoarekin jarraituko du Arkaiz Diaz Donostiarrak. Eta orantxe erne, ontzi barruan dira Hondarribiarrak, une batetik bestera arraunak, gora, bai! Zorionak Hondarribia, hor da Guadalupekoa, mutil guztiak arraunda goian eta patroia bandera astintzen, balio handiko garaipena, nik uste dut Euskadiko txapelketak. Gaurko garaipen honek ikusiko dugu bihar zer gertatzen den, baina Hondarribiak momentu hontan sasoi itzugarria du. Eta Santurtzik ere bai. Eta ematen du Orio Ligako erregearekin batera, bi hauek ditugula sasoiko eta nahiko erregular orain. Oriotaren atzetik bi hauek. Zierbena adibidez gaur, azken luzean poparian, denetan honena izan da, baina bi traineruko errentarekin. Baina momentu onak eta txarrak dia ditu, gaur adibidez lehenengo luzean, aztertzen baldin badugu, Zierbena 5. izan da. Hori du aurtengo Zierbena honek, ikusi azkeneko luzean zer egiteko gauza den, hori onenek bakarrik egin dezaket beharra da, falta zaio 20 minutuan goimailako errendimendu horretan erregulartasun puntua. Hondarribiaren inguruan, esan talde honek azken urteetan zerbait izan baldin badu fidagarritasuna izan dela, eta alde horretatik Uztaila beraientzat gogorra izan dela, beraiek horrela izan da, arraunketak galduta zirelako eta bat, arraunak probatzen, inork zalantzarik bazuen, Euskadiko txapelketan horiek denak usatu zituzten, eta gaur hori berretsi. Santurtzi zer esango dugu? Punta-puntako taldea dela, eta hortxe dabilela beti ere, muga-mugan eta hori horren inguruan, aipatuko nuke, hasierako, ez dakit nola deitu, tirabira edo epailea sartu den une hori, eta gero Zierbenarekin beste horren beste gertatu zaio, eta hortik ere uler daitekeela, hori horren gaurko emaitza, 4. Zalantzarik gabe, eta hor Zierbenako mutilak ontzia ateratzen ikusten ditugu, Hondarriko ikuspegia, eta hemen beste datu sorta mamitsua, eta hau ere hurbiletik aztertu beharrekoa. Hondarribiak irabazi bai hitz egin dugu, baina Ziabogetan Treben zein Urdaibaik begira, 1,36 erabili du orotara, metro gutxien zeinek, begira Zierbenak 5.619. Bueno, balio duena azkenean kronoa da, guk datua jartzen ditugu hor, osagarri zuek aztertzeko eta neurriak hartzeko edo erabakitzeko edo zuen hausnarketa egiteko. Goikoa aztertu dugu, sailkapena ere bai, Oriotarren errenta ere bai, eta bestetik bekaldea errepasatu behar dugu, Ibon Gaztañazpi, bekalde horretan 10. Lekitxarra, 20.45, 11. San Pedro, 20.50, Astillerok 20.18. Mesedez, lankideok, alba da orain zelkapen nagusia, puntutara pasata, eta zelkapen nagusi horretan, goitik, hor da, Orio, 152rekin, 14 puntuko tartea dago, bien artean, eta gero Hondarribia 127rekin. Ematen du, podioko 3 hoien artean, Ibon egon daitekela koska, 14 eta 15 tartea hori da, falta diren estropada kontuan hartuta, pada, ez? Diferentzia, pada, errenta oso handia da, Oriok duena, eta hori kudeatzeko ofizioa badute, kalitatea badago, eta Oriok gaur 4. postu bat, lehen esan duguna, ez da bere egunik horrena izan, baina duen abantaila handi hori, nolabait olako egunak kudeatzeko eta nolabait buelta eman eta jarraitzeko oso ona da, eta hori dudarik gabe Oriotarrek egingo dute, Ibon. Hori badute, pentsa Uztailan eta abuztuan Orio izan da honena, argi eta garbi, bandera kopuruei eta estropadei begiratuta, eta 14 eta 15 puntuko aldea du,
Santurtzi eta Hondarribiarekin. Izango ez da hori ilastaria kontua da, kirolean badakigu gauzak bukatu egin behar direla eta ligak sarituko duela onena urte osoan zehar. Lastaria koltsoia handia du Oriok. Orio zaleak eskatzeko modukoak gaurko emaitzan nik uste dut, ezetz, inolaz, ere ez horrelakoak liga batean gertatu egiten dira, 4. izan da, ez da 7. izan, tartean, bueno, orain arte, aurten gertatu ez diren gora berak tarteko, baina hori ere, alegia, epailea tartean sartzea, aurra eta bestea, hori ere, normala da, hori ere gertatu egiten dira, eta uste dute gorkak berak esan duela, gaurkoa bukatu da, bihar beste estropada bat, eta estropada gainera oso tentagarria, nire ustez, Zarauzkoa eta gero, behar bada, edo behar badari gabe, liga osoko banderarik gustagarrienetako bat irabazteko. Eta zenbat jende joaten den gainera, zenbat jende biltzen dutenan, eta nolako batasuna dagoen herria eta traineruaren artean, Arraun Elkartearen artean, Urteurrena tartean, eta hori izugarria da, ez? Bueno, sailkapenaren bekaldean, gaur azpimarratu behar da, Lekitxarrarentzat gaurko estropadak ekarri duela nolabaiteko lasaitasun puntu bat, ezta? Ibili dira, egun kaskarragoak izan dituzte, eta berriz itsasoko norgehiagokan naiz eta San Pedro burrukalari eta lehiakor bat ikusi dugun gaur hemen, ez? Eta ez da lehenbiziko aldia hau gertatzen dena. San Pedro burrukalari eta lehiakorra, eta hau Arostigeren alde izango dut, beti. Baina, txamponak alde batera edo bestera egin behar duenean, ordula orden 15-16 minutuko lehiaren ostean, Lekitxarren aldera egiten du. Eta hori, zerbait bada, askotan, indarra apurtxo bat gehiago nahikoa izaten da, gaur bezala, estropada bere alde egiteko. Bestetik, Astilleroren nire ustez aurtengo ahulgunea, 3 talde horietan, bere bertsiorik honen ateratzen duen, Astillero izango da azkarrena, baina hori egiten da, gaur bezalaxe. Eta une honetan, Astillero eta San Pedroren alden artean, 3 puntu baino ez daude, eta beraz, 10. ere bai, baina 11. eta 12. arteko gerra hori, 5 estropadaren faltan, hori bizi-bizirik dago. Zabali dago. Jarraitu egin behar dute hori. Zabali dago, Hondarribiragoaz, gero Zarauzko Ikurrina eta azken biak Galiziak. Galiziako estropadak arriskutsua dira, aitzelekua dira, indarra behar da eta behar bada sailkapenaren bekaldean diren hoien artean, indarra ez dago sobran. Beraz, ara etxeko lanak eginda joatea hobe. Bai, baina kontua da 3 estropada falta dira Galiziara joateko eta, bueno, han erabakiko dela, Galizian eta gainera aurten bueuragoaz azkeneko urtetan, joan ez garen estropada ere mura eta... Bai, eta Galiziatik beste albiste bat, atzoko batzarrean, baliorik gabe utzi zuten, Aresen jokatutako estropada, beraz, Aresek errekuperatu du bere egoera ona, sailkapenean 3. 4 puntutan dira, lehenengoa Mekos, eta Erne hor sailkapen horretan 2. tiran, 3. Ares, 4. Meira, baina 4 puntutan dira, gaur bertan izan daiteke aldaketa, estropada han, eta bihar Ogroben, beraz, hortikan agertuko dira aurkariak, bihar emango dizuegu hango informazioa, eta orain Sara Gandarak azken balorazio bat ere, egingo digu uretatik, aurrera lankide. Bueno, hementxerago, ontzian oraingo doz ere, Ondarruko hondartza atzean daukadala, hor ordezkarien armaia eta zeuek zaudeten tokia hor aurrez aurre ikusten dudala, eta uretan ontzi bakarra gelditzen da, Orio hain justu ere, bueno, suposatzot gaurko eguna ez dela oso ona izan eurentzat, baina liderrak dira eta errenta nahiko polita daukate gainera 2. sailkatuarekiko. Balizak kentzen hasi dira dagoeneko, hemen ez da ja ezer geratzen, jendeare pixkanaka alde eginda dago, kolore guztiak alde eginda daude dagoeneko, eta bihar beste estropada bat, non eta Hondarribian gaur hemen Ondarruko uretan garaipen askuratu duen traineroren etxean, eta gu antxe izango gara, goizeko 11 eta 25 inguruan, beraz, hortxe gonbita gure ikusentzuleentzat, Mikel, eta bihar, elkarrizketak gehiago uretatik bertatik egingo ditugula. Osondo, eta kirol eskaintza zabala dugula gaur albistegiaren berehala da 8 eta 4 izan ere gero Euskal Herria Kopa dugu, futbol partidua, Reala eta Ibar aurrez aurre, eta Ibon Gaztainazpi, estropada bikain bat gaur hemen, sale asko, giro bikaina Ondarroan bihar emakumen estropada ere bada, eta ligakoa, bihar Hondarribia,
momentu beroan dugula, demoraldia. Hori da, beroenean, esango nuke, azpitik hor badatozela, Santurtzit, Hondarribia Zierbenarak ere goiti begira zer luze egin duen, gaur hemen, toki berezia, kutxunak ere denok izaten dugu, niretzat hau, Hondarroa bat, zenbat jende zegoen gaur hemen eskolera mutur horretan, eta azkeneko urtetan estropadari jendetsuena Hondarribiakoa izango da, beraz bihar ere arraunzaleak gozatzeko moduko eguna, haizea izango dugu, bihar, urakora. Olatuak ere bai? Olatuak ere bai, argi biharko koktelarekin, gaur ere han jokatu da, KAEB Ligako estropada, Oriok irabazi du, 3 traineru sartu dira segundo azpitik, eta denok uste genuenaren kontra gainera, lehenbiziko kale izan omen da honena. Beraz, bihar ere argi eta gozatzeko asmo guztiarekin joango gara. Oso ondo!